Oso gonbidatu famatua izango dugu gaur Zukal herrian, Andoni Agirre Gomez Korta. Eta zertan ibiliko da gaur egun? Barrera egiten, seguru. 5 minutun izango da nirekin kozinatzen. Tira, ez duzu hainbeste itxaron beharko, hitz egiteko modu bat da. Marmitakoa prestatuko dugu, baina hegaluzea erabili ordez, izokina erabiliko dugu. Eta Andoniri esker, gaurko platerak inoiz baino gatz eta piper gehiago izango du. Ogia ezinbestekoa da saltzan bustitzeko. Errezilgo solaka baserrian egundokoak egiten dituzte. Enekak eta Xabierrek ogi ekologikoak egiten dituzte 3 irin mota erabiliz. Gariarena, espeltarena eta sekalearena. Gainera, irina beraien errotan ehotzen dute. Ondoren, Zarauzko Arizia sagardotegira joango gara. Baserriak dituen bistez disfrutatzera eta bertan eskaintzen dituzten platerak dastatzera. Sagardotegiko menuaz gain, karta ere badute. Eta sagardoa egiteaz gain, bermuta ere egiten dute. Parrillan erretako olagarro entsalada prestatuko digute beraien bermutaren murrizketarekin. Berehala hasiko gara izokin marmitakoa prestatzen. 5 minutun. 5 minutun esateko era bada. Epa! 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 Ze oroitzapen, Earra iragarki eintzen duna. Pasadia urte gutxi batzuk, Zenbat izango dira, ja? 19 bat urte, bai, gutxi bat. Bai, Bueno, Zukaldean zemuz moldatzen ze, Andoni? Jaten ondo. Jaten ondo! Bueno, orduan ondo emango ditu. Elkarrekin ikusiko zu, eundoko izokina marmitako ingo deu, beste hain bagauzakin, eta aldi berian ondo pasa. Ados? Bai. Bota bosteko. Ina da. Adi lagunak. Bueno, lagunak, eta Andoni, garatuko jan dundin noa ibiliko gehan, bale? Izokin marmitakoa, bakizue, marmitakoa normalian atuna nahi izateala. Baina marmitakoa da marmitakoa, marmitan da ona, aldu izan eozerrena. Eozer sartuta ere, Eozer sartu, patata batzuk, barazki batzuk eta arraien bat, eta marmitakoa. Eta kasu honetan izokina nahi ingo deu. Eta ingo deuna da aurrena, salda bat prestatu. Ingo deuna da, bai baratzulia, bai tipula, gorritu lapikuan, gero, ateako dugu aragila, eta ez urroiek ere bai markatuko ditugu lapikuan, ura botako jo, eta arrai salda bat ingo dugu, bale? Gero, ingo dugu piper gorrilla, piper berdia, tipulina gorritu, bertan patata kaskauta bota, salda hoxe bota, eta sopakua, eta gero, ingo deunare bai, sartagin batian markatu izokina dado txikitan, bukaeran, bota, eta hoi bukatuta ongoa, baitare sartuta, pixka saltza bizkaitarra, bale? Saltza bizkaitarra ingo deu, tipula ondo gorritu, tomate bota, txorixerua, ardo txurila, salda pixkat, oso asidua alin bado, azukre pixka botako jo, baina ez badu ez dio botako, eta horrek emango dio geho marmitakoai sustantzi gehiago, bale? Hola, pulamentu eukitzeko. Eta baitare laguntzeko, ingo deu maionesa bat, baratzuri, piperra utza, eta enbede arrautza guztiekin gorringokin ingo deu. Baitare ospina botako dio, olioa eta gatza. Bueno, zemuz, esan dezu gutxi jaten hona, baina zerbait prestatuko zu noiz benka, ez da? Bai, baina, bueno, superbibentziko bazkariak egite ditut eta janariak egite ditut. Ba, superbibentzikoak patatako ondo zuritzitu zuen. Bueno, vale. Zuritzitu, nola edo ala zuritzitu. Bueno, zuri gailuakin nola banakin? Ba, zuri gailuakin maldi bado, Venga, ba, hemen dakak zuri gailua, hemen txemango jat, ikondo zuritu, gero nik ingo jaturetatik pasa, eta kaskatu ingo ditugu. Ta ni hasiko naiz, lapikua martxan jartzen, bale? Erki. Bueno, lehen aipatu jat 5 minutun. Bai. 5 minutun. Zertan datza? Así que teatro ekela, ez da? Bai. Vale. Oain egiten egian antzeslan bat da, bai. 5 minutun irauteu o gehiago irauteu? Bueno, bertan dauden pertsonaientzako 5 minutu dira, zeren dira, haurdunaldites bat emaitza jakiten tardatzen dana, ez da? 5 minutu itxin behar dira, emaitza jakin arte. Eta orduan, ikusten ditugu, pertsonai hauek pasatzen dituzten 5 minutu horiek,
baina ikusten dugu, beraiek zertan pentsatzen duten momentu horretan, haur bat izatea zer izango den, nerabea denean edo heldua denean, nola izango den aitatasuna eta amatasuna. Ondo ingoeken aitana, ez, ose gertatuko ban, ez da? Hoi da, beraien kezka eta zalantza guzti horiek ikusten. Vale, eta esan dezu pertsonia desberdinak ateatzen zatela eta 5 minutu bakoitzak, zenbat ateatzen zate bertan? Bi bakar, bi pertsona, Itziar Urreta Bizkaia eta bi hori egiten dugun, zeslana. Gea da, guraso izateko, zalantza hortan dauden pertsonaien papera hartzezu, Bai, hoi da. Vale. Eta zein da divertigarri jena o parrege jena iteigun kezka? Bueno, nik uste dut, batenak ez dian kezka beti diala edo izan daitezkela parregarriak besteentzat, ezta? Norberaren kezkak edo zalantzak edo beldurrak ez dira parregarriak. Baina ondokoarenak baldin badira eta zu hortik pasabazea lehenago, hoi parregarri esaten da. Horrean nik uste dut egoera guztiek daukatela bere umore puntu hori, ez? Vale, bikain. Bueno, eta nundi noa ibilizeate antzeslau hau aurkezten? Bueno, estrenatu genuen Donostin, eta ibiligea Hego Euskal Herri guztitik, ez da? Naparroatik, Bizkaiatik, Araban oraindik ezkea egon. Oain pentsatzen duela, Araban oraindik ezkea egon, baina bueno, iritsiko da. Hemen dikan deialdia, ez da? Bai. Euskeraz eta gazteleraz egiten dugu, orduan, Eta guantxe rengoan nune hongo zate, pentsatzen dut ja baten bat lotuta eukiko zuela, ez da? Bai, bat baino gehiago, gertatzean, ni beti epe laburrean ibiltzen naizela, eta beti pentsatu, horrengoan nun daukagu, eta hori argi daukat. Horrengoa zangotzan daukagu, martxoaren 19an. Partido a partido esatean bezala, no? Da, efectivamente. Eta ja, urrengoa, ez gogoratzen, egia esan nun dauzkagu. Bueno, eta jakin nahi badeu, nun, ez dakit, o nun argitaratzen duzue, o nun ikusti aldia? Ni nire sare sozialetan beti jartzen ditut datak. Vale. Gertu daudenean beti jartzen ditut, bai. Bueno, eta guain, aizea historio honekin, adibidez, mundua 5 minututan bukatuko bazan, zer ringo zendun? Maleta ez, alperrik. Maleta alperrika. Ez dakit, zer ingo nuke nik. Maite duan jendea zagurtu, ez? Ez du askoz gehiagorako denbora ematen. Hori egila da, Baina adibidez, ze jango zenun? 5 minutu, azkenengo jaki izango bazan, ze jango zenun? Ni beti izan nahi oso arroz zalea. Bai, Arroza gustatzen zaide edo zein modutan. Eta ze, melosua, o paellan, edo zein modutan. Gordina ezik, eta batzutan gordina ere. Edo zein modutan. Vale. Patata hau pixkat, zikina galitu zait pixkat. A ber, eta hori. Eta hemengo punto guztia kendu behar. Hori, behitu, hemen, eukitzeu, puntxa hau. Eta puntxa horrekin, hola, vuelta eman da. Ikusten nola ideiik ez dudan? Behitu, hau hartzen dekorrela, emate jo korrela, eta iteo, jepala. Eta, listo, puntxa guztik atea, bale? Eta garbi da honian ja punta gabe, uretatik pasako dugu. Nik, uste, nire txekoak ere hori baduela, baina inoiz jakin zertako zen. Zenekin zertako zen, bihatza sartzeko o zertako, ez da? Bueno, eta 5 minutu balin bazkazu sukaldatzeko, zer sukaldatuko zendun? Sukaldari txarra eta motela, naiz, 5 minututan, kolakao bat, eta pizzeriko langilea azkarra baldin bada, igual eskaera azkarratuko, baina, ez dakit, 5 minututan tortilla bat, ez da? Tortilla bat. Tortilla frantzesa. Bestela patata gorrak ateko zian da. Slow cooking gustatzen zaitu hori, bakizu, poliki, pisto bat egin, bere denbora hartuta, Lasai hartu. Pisto bat egitean, etzako da, top. Eta adibidez, pisto bat egin laguntzeko, sekero itezu, arrautza pregitua, oserra baten ondon, oserrekin jartzen zu pisto hori. A ver, zuk ikuste zu, ni argala ez nola, baina nik pisto bat egiten dudan dien pisto bakar jatean. Bakailua agian botatzen diot ere, eta pistoarekin nastu. Bai, bakailua. Vale, onda. Bueno, ikusi ezu hemen ja nola behitu barazki nola dian kolore hartzen. Ja, kolore hartzen nahi dala, guain izokinan ezurra botako dio, eta bere bai emango dio kolore pixkat izokinain, da gero ura botako dio, bale? Hola, puskatuko dugu, pusketetan hobeto tostatzeko, eta hau ja, barroa dijoa. Mentxe jarriko dugu, ondo tostatzen, eta lasai, ikusiko zuen min igual eskamain bat, dagola, espinaen bat, baina lasai egon, zeratik gero iragatzi ingo dugu, eta txukun ateako dugu, bale? Bueno, eta sekula ligatu aldek 5 minutuan edo. 5 urtetan akaso. 5 minututan ni ligatzeko oso txarra izan naiz beti, eta gazteago nitzanean, gaina oso lotxatia. Bai, Bai. Gezurra Mateu, zukin dituzun historiakin da zu lotzat izatea, baina gauza lana da, eta beste bat da, izaera, norberaren izaera. Nei jendea hurbiltzen zaidanean kaletik zerbait esatera,
oso onak zeate, kriston parrak egititu zurekin, ni atiatzen eskerrik askota. Eta aurrea. Eta ezer gutxiago, ez? Gero lana beste kontu bat izaten da. Baina ligatzeko, gaztetan batez ere, desastre. Nik uste gero ja, heldutasunean ja pixkat espabilatu nuela, baina gaztetan 5 minutu. 5 minutu, urreatzen azteko. O igual 2 egun. Kostata. Bueno, eta baia semanitan egia esan, ligatzeko kontuakin esketx asko indakoa zea, ez da? Claro, bai. Esan dizut lehen ere, besteen kezkak eta besteen arazoak besteentzako komedi izaten diala. Eta ligatzearena Euskadin, kezka eta arazo potolo bat da. Eta bueno, sasoi hortakoa, ze oroitzapen dazkazu, bueno, zenbat esketx indakoa, zenbat urte ibilizia, bueno, guandikan jarraitzen du botatzen asko ere bai. Bai. Batzuko haindik pentsatzute, haindik hor da hola, martxan da hola, baina semanita, ez? Zuk esan bezala, errepikapen asko botatzen dituzte eta horrelakoak, baina nik usteetan, behatzi 10 urte egin genituen, ez dut inoiz kontua egin. Eta esketxa kontatu dituzu zenbat esketx? Zer dakit nik. Jendia baki errealekoa zean, atletikekoa zean. Jendia pentsatzen du ni atletikekoa, naizela, klar. Hainbeste urte Eusko Legaseko patxi egiten, kamiseta jantzita, atletiken kamiseta, batzu pentsatzen dute atletikekoa naizela, eta bilbotarra naizela, baina ez, gipuzkoarra naiz eta errealekoa naiz. Vale, argita garbi, oso ondo, bigote. Bueno, ikusi zu hemen, ja honek, sustantzi bat daka, eharra, orduan ja, fumeta martxan daka, patata zemuz. Pizka garbitu egin behar dela. Igual nuretatik pasako jo, organikoa bota. Organikoa, venga. Txukun eta garbitu dituzu, Bai. Zulo desentekin eman dizut egila esan, Bueno. Bestizut lan erresa eman. Kristo nobra egin dioto. Kristo nobra egin diozu. Hemen xaguak ibiliko zian, ose? Desastre. Hau, ja, listo azkau hemen. Eta guain ningo zuna da, tipula hau. Kendu pusketa, kendu beste pusketa, eta hemen goa lauki txikitan, bale? Lauki txikitan. Nola edo ala egingo dugu. Bueno, eta baia semanita, ze suposatzezun zuretzako? Ze izan zan? Labur esatearen dena. Netzako, ni baia semanita ezin nintzen arte, ez nintzen guztiz aktore profesionala izan, ibili nintzen beste lan batean, zer ikustekorik etzeukana, hori bide honekin. Zerrekin ibiltze zina lan nia? Nik egiten dituen ara, labeak egiten dituen. Labeak? Enpresa batean, egiten ditula, ostalaritzarako labeak. Bai, estatu mailan, mundu guztirako. Vale. Eta hori, hemen Euskal Herrin? Bai, Lezon. Lezon. Labiak? Bai. Salba labiak, ordun. Korrekto. Vale. Nik nola asko ibili naizen, eta gaina okinan labe asko iten dituzu, Itezen ditun, ezta? Bai. Guain jaztezu labe ikiten. Guain jaztez labe ikiten. Vale. Baina ordun hori izan zan, zure saltua ja profesionalki aktore bezala lan egiteko, bai, eskaini ziaten baia semanita, eta orduan ja, beste hori utzi nuen, esadentzi bat eskatu nuen, eta baia semanitan hasi nintzen. Eta txian zizate zuen, zu ja lan fijo batekin, de repente, dago gakoa, nire gura zuen belaunaldiko entzako, ez da hoi baino handiagorik kontratu fijoa. Kontratu fijoa da, Eta orduan, esan nien, telebistan lan eskaini diate, oso programa politu batean, eta apustu egingo dut. Eta esan nien, ez da edentzia hartu dut. Gaizki ateratzen bada, bueltatu naiteke. Eta horrekin lasai geldi ditu ziren. Ez nien esan, 3 hilabete pasa zirenean, nik esan, naiz bueltatzen, ni porro. Vale. Bueno, hemen txea gaituk, Zemuz, oso gaizki. Zeatikan? Bueno, Beitu, nik truko bat, ikusi ezu nik nola indeten, laukitan iteko. Ez dut ikusi. Beitu. Ez que gaina oso lauki txikiak izan behar dut, ez da? Etxekako duka, baina, beitu, ik bukaraino iristen baiz, jo dana solte gelditze zai. Orduan, zukiten baizu, bukaraino iritsi gabe, hemen bat, hemen beste bat, hemen beste bat, eta hemen beste bat, eta gola etzaik treskantza, etzaik. Eta gero ja, ra, eta gero bukaran, Vale? Maixuak egiten duenean, ze erresa matu. Baina, bueno, beti trukito pare bat indak gero erresa izateke, Bueno, ikustek labana ondo erabiltzekela, Bai. Garbiziok ez tekela aurrenengo aldi erabiliekena. Zer remedio, etxean bakarrien honian. Bueno, hemen jarriko ditugu tipulak gure Bizkaita saltzarako martxan. Arraiz salda ez da aragi salda bezala. Aragi salda ematu aldezun denbora dana da kasula egosten, pixkat murrizten, sabore kontzentratia. Arraizaldak ireki on bat eman eta 5-10 minutu eukiezkio nahiko da. Bestela gero amoniako zaporek eta aldi atea. Eta helda puskatu gure salda. Orduan, hemen ikusezue pixka tostatu dudana kolore hartzeko, arraiare bai, eta guain urakin. Irekin du eta itxali indet. Hemen txe, botaet
esan du bezala, Bizkaitar saltzantzako tipula aurreatzen. Bueno, Andoni, hemen txe, dakau, nik tipula gorria pikatuet, Bizkaitar saltza iteko. Ta zuk hemen jarri ezu tipulina martxan, laukitan indezula, hemen marmitakoa jarraituko dugu iten. Ordun, nola patatak izurituken, hau ikukin indeken, jarraituko marmitakoakin, bale? Ingo jo nahi. Piperra. Ni usteat, hemen di moztu eta puntxa honekin, eta hemen mozten baik hemen dikan eta puntxa honekin nahiko izango dugu, bale? Eta inberdek berdina laukitan. Kusiat oso finibilia izela, aurrea jarraitu, bale? Bueno, nik hemen dikotena da batzuia bota, eta gero tomate, txorixeron pulpa, eta gainuntzeko botatzen jugo naiz. Bueno, Andoni, eta ire lehen da biziko urratzako, nola aukeratu ban aktore izatia? Nola sartu zitzaizun grina gorputzian? Bueno, nik uste jakin gabe ere beti da nik izan nuela barruan sartuta, ez? Ama kontatu zian, behin guztiz sartuan eola, esan zian, eta nik gogoratzen duen txikitan egon nitzala, nire arrebak ikastolarako egiten zuen antzeslan baten ensaioan egon nitzan, eta ensaio hartatik atean nintzen txoratua. Ni ume bat nintzen, eta amak esatik, bueltatu zinean ensaio hartatik txoratua. Esaldiak banek izkien, oain nigo gogoratzen ez, antzeslana Luces de Bohemia zen. Eta ni bueltatu nintzen etxea, esaten, salud en pluriman, ¿qué se le ofrece? Saludarte y decirte que tus tratos no me convienen. Porko esaldia. Eta horiek, ja gainan betiako gehatzen zeizkileretako buruan. Ume bat nintzala. Eta, bueno, hori hor gelditu zen, eta, bueno, beti txoruaren egiten, irakasle imitatzen, eta horrela biltzen nintzen. Eta iritsi zen momentu bat, ezagutu nuela beste jendearen artean Ainhoa Ayerbe, ezagutu nuen, eta Ainhoa Ayerbe ja antzerkian zebilen, eta beti esaten nio, nahi ere gustatuko litzaidak, noiz bai probatzea, eta beti animatzen ninduen egitera, baina inoiz nintzen animatzen. Talako batean, Ainhoa Ayerbek esaten dira, hartu naute Goinkalerako, kubater baten egin behar dut, Leonor egin zuen urte askotan, eta ni, ezen bidea Ainhoa, ze ondo, no sé, eta gau hortan bertan, inbidiak jota, ikusi nuen hor kartel bat, agentzi batena, ematen zituztela antzezpen ikastaroak, eta aurrengo astelenean deitu nuen, ja apuntatzeko, eta horra zinitzen. Horra zinitzen lehendaziko urratzak profesionala egiteko, ez da? Agentzi bat zen, ikastaroak ematen zituzten, eta tarteka bat telebistarako eta ekstrak edo figuranteak eskatzen zituzten, eta horrean esaten ziaten behar dira figuranteak alako serietako, eta ni apuntatzen ditzen, eta juten ditzen, eta esaldi bat... Eta noiz izan zen lehendabiziko urratzan, noako hiltzen duen lehendabiziko historia? Bueno, lehendabiziko historia, danak bezala antzerkian egin nuen, kurtso bukaerako lana zen edo, antzeslan bat egitea, eta bi lagun ginen bakarrik. Eta horrean, esatezu, ikastorat bi ikaslekin, pizka tristea, baina aukera gehiago. Claro, aukera gehiago, eta irakaslea bi lagunentzako bakarrik. Claro, ikasteko ere hobeto. Txoio bat zen, irakasle oso ona zen, Miguel Galindo zen irakaslea, oso ona, eta antzeslan bat egin genuen hemen Donostin, Lugaritzen, bi pertsona bakarrik, hasi berriak, eta jende desenterentzako, eta, bueno, urduritasun asko, baina esperientzia oso polita izan zen. Ona. Vale, eta, bueno, gero ja, salto haundila nun izan zen, arrakasta hasi izan historia. Bueno, arrakasta hasi izan publizidadearekin, ez? Lehen egitza egin dugu epako iragarki hori, baina horren aurretik ere, izan ditun ETV-ko iragarkiak, zera, tinton, txapela zuen familia horrena, horiek egin genitun, ez dakit, lau iragarki edo egin genitun, baina lehenengoa izan zen epakoaren aurretik. Hori zen egin zitzaion sartu buruan, Vale, ni usteat betuzak, batek hori jartzen baik nahikoa. Bai, hau txiko dugu aparte, eta hori nahikoa. Hau jarriko dugu bestez. Bakizu, aktoreak oso alperra gehala, eta lan gutxillo ematen baiazu. Beto. Hola hasi nintzen, publizidadea izan zen pixka bat, netzako trampolin bat edo. Vale, eta iragarki horietako bat badakit nahiko urrunea junbiarri izan zinala grabatzea, ez da? Bai, jauna. Bueno, nik esan beharra daukat, nire representantea oso adar jolea dela, eta gustatzen zaio nahi adarra jotzea. Eta behin deitu zian esateko egin behar genuela iragarki bat, horietakoa ETV-koak Almerian. Tabernaseko basamortuan, badakizu bere garaian espagetti western egiten zituztela hor, eta esan zian, zu badakizu zaldian montatzen? Zeren, egin berdezu iragarki honetan, zaldi gainean jun algalope, eta salto egin berdezu ibai baina ten gainetik, eta ez dakizu. Noski bai ez. Nik egin esan, nik ez daukat ideik, nik ez dakiz zaldian montatzen. Ez, egin berda, baina nik ez daukat ideik, nola ingo eto, eta ez,
zea jarriko dute, asto txiki bat, oinekin lurrean jotzen zuna, oso asto txikia da, bai. Eta orduan ja... Orduan ja animatu zinean. Bai, hori animatu ditzen. Eta hortik denbora batea ditu zen, guain beste iragarki bat egingo dute EITB-koa, baina Errumanian. Errumanian? Hoize behar esan nionik. Errumanian, EITB-koa, eske erdiaroko giroa da, eta orduan estudio batzu daude, hemen Euskal Herrian olite daukagu edo horrelako zerbait, erdiaroko zerbait egire, Errumania da. Bai, ez beneta, ez nion sinisten. Eta bukatu zen duen? Eta Errumania da. Erdia zen. Hankriston estudio batzuk zeuden, bere garaian, zinea eta denetik egin zuten estudio horietan. Eta bueno, antxe egon ginen, pare bat egun, estudioetan, Kriston hotzarekin, zean, ze garaitan zen, otzaila? Otzaila edo zen, bai, otzaila edo zen. Kriston, berez, atzeatu zen gauza astebete, zeren, junbergen unean, ez dakitzen elur pilazion, eta zintzala grabatu. Osa, atzeatu intzanan gaina historia. Bai. Eta zema demora onzinatenan, zen pare bat egun da vuelta ja? Pare bat egun eta vuelta, bai, egun batean grabatu genuen dena, eta pare bat gauan lo egin, eta vuelta etxea. Ona. Bueno, eta hortaz aparte, gero, ja, pelikulak, bueno, bai, programa berrik ere bai entzen ditun, ETV batian bai, ez da? Bai, bueno, sukaldearekin lotuta, gaina zuenian egon ginean, pintxopote. Pintxopoten, bai, Neranea Martinekin egon zinean, eta gero aitakin, bai, hori igual argazki hori jende gutxik egiko, Zuatezen una, bai, aitakin, estatu alde baten, da benetako arginan obestian. Bai, zuk uste jende gutxik izango dula argazki hori, bai. Bai, bilakin. Oso gutxik, ni uste bakarretako bat izango zehala. Ba, posten nahi, zondo gordeta dakat, así que hobeto gordeko eto erendik hori jakina. Bai. Bueno, hemen, ikusi zu tipula ze, pulamentu hartu dun, hemen txorixeruan Bizkaina saltza martxan dago, ingo jotena da, hango tipulai. Bota, baratzuri pixkat, eta ja zure piperrak bai, barroa. Bai, hau ja listo dokat. Listo, edo, bai. Bai, listo. Al nuen egin dut. Oso ondo, esan dia karratu, eta ez tekizta laukizu zen batin. Dana la karratu egin ditu, artista haiz. Honea, piperra batzu ja eta tipula martxan. Eta guain aldezuna egin da, behitu, kaskatu, baldak izurtetan patata kaskatu. Itzangatik ez, plas. Oidek inberdek sartu, bukaera iritsi gabe, eta kaskatu, eta bertan utzi. Eta hori zergatik egiten da? Hori egiten da, almidoia gehiago gotatzeko. Bakizuen patatak almidoia dakala, eta egiten dula potoldu gure saldak. Zuk kaskatzen ezu, behitu, kaskatu ezun pusketatxo hau, hemengo iskina hauek, puskatu ezun lekutikan, almidoia erresago ateakoa, eta erresago jarrikoa potolo, saltza. Bueno, eta voltatzen pintxopotea. Ze gauzak pila ikasiko zen, nun zukaldatzen, bai horrez, eta zema zukaldetatik pasazinen. Zukalde askotatik, eta ikasi, segurazki bai, gero aztu zaizkit gauzak ere. Baina bai, zukaldean egiten dian gauza bereziak, ez, zea... Ez daki, enek goatzen ez da nola da, baina zea, fritura motel bat edo... Konfitura. Hori, nik ez nuen ezagutzen, ere, eta bai, gauza bitxiak, eta jendeak pentsatuko, eta asko jango zen duten, ez nuen nahi beste jan. Zen horrekin batera egiten ari nintzen beste programa bat, ETV bian, zala jendeari, pixka nola zaindu erakusten geniona, eta pixka argaltzeko, eta bi programa batera egin behar nitun. Eta zentzen un programa hortak eta lodio azaldu. Ez, berez eskatu ziate, nik ere pixka bat dieta egiteko eta pixka zaintzeko, ni ere astero pisatzeko. Eta lortu nuen... Baina telebistan beti daude trampak, esatzen un pixu hori... Nik ez. Zuk ez. Programako ez. Sekula trampik telebistan. Nik daki ala trampik ez duen egin, eta lortu nuen astero kilo bat argaltzea. Eta pintxopote... Pintxopote iten, gaina argaltzen. Hoi merito ondila, ez da? Bai, hori da, ez daki trampagoak esan behar diren telebistan, baina pintxoa probatu, zego xua, eta mozten denean, hortxe, gehiago ez jan. Nik historias abokadozen dana jateiat. Esatei gaina zuzendarik esatei. Eta nun uste zu hori, ze horre ez da... Aina izemen, uste ja kilito pare bat aiza eskitela sartzen hemen, Ez, nik iten detena da, esatei zuzendarik, Joseba, etorriak grabatzea, ez gea etorri jatea, bale? Eta konzentratu nahi berdeuna, eta ni, bale, sukaldaria gauzan probatu erdituta. Bai. Nik usten dut, guain adibidez, COVID-an historiak indare bai, jendiai usaimena juntzaiona eta hori, o daztamena, nik esaten nun, nik COVID-a rapatzien, ez zaita hainbestea jola.
baina nahi usaimena eta daztamena ez jaezuek endu, bestela, da zuri abotzak entzia bezala. Bai, claro. Nola inberezu teatro abotzi gabe, nik nola inberezu kaldian daztatu gabe gauzak. Eta, bueno, pasatu nun, egila zan, eta daztamenik, eta ez zitaiten jun. Nik banik ez dut errapatu, eta mentxa dakatu. Egurra ikutu, bai. Bueno, hau ziak aurreaka, Basiak, behitu, inbote dutena da. Ez diatzu esan, zatiak handiak edo txikiak izan bertzuten. Behitu, perrezabalin badakau, pixka txikilloak, handilloak den dugu, lasai, baina bai, hola xe ondo. Behitu, bai, hola txikienez, hain pixka eta handillogo. Erki. Vale? Eta hemen, behitu, bizkaitar saltza ja 6 txura hartu duen, Guain, behitu, nola salda bere kolore dakan? Barazkiri igual ningo jotena da, kolore hainbeste eman gabe, gero nola bizkaitar saltza botako joan, da horrek pulamento emango joan, ja, botako joan, ogilla. Ogilla bakizue, aukera garria dala. Osa, nahi bazue bota, eta nahi bazue ez. Patata beak ebai lodituko zun saltza. Baina ogillakin, gu gaina etxian, hain beste izan geha beti 10 pertsona, ogilla eta urak beti iteu generoko jaukiarazi. Ulertzen, merketu, eta berdin iteu indarra eman. Orduan, pixkat, ogi pixkat, aur pixkat, ondo tortu zailo. Ogilla botako deu, lau buelta emango eskilou, gero patatak, ebai bueltatxo batzuk eman. Bueno, eta guantxeze, teatrokin bakarri zaude esku artean, o badakazu telebista saioen bat, o beste historien bat ebai esku artean? Bueno, nahi, baina semanitako konbidatu batek esan zian bere garaian, aktorek ezer ez daukagunean beti esan behar dela proiektu asko ditugu. Nik ere proiektu asko ditut. Esku artean. Baina ni gaina ez gustatzen proiektuak gauzatzen diren arte argitaratzea. Baina badaukatu antzerki proiektu berri bat. Eta gero nahi dut pixka bat hartu berriz nire hasieran egin nuen gauza bat, adala bakarrizketak, monologoak. Vale. Oiek nire... Jo, idakaken xarmakin da idakaken alaitasunak. Hasi nitzanean, egon nitzan oiek egiten, eta orain ari naiz prestatzen pixka bat beste gauza berri bat horren inguruan. Ona. Gu irrikitan entzuteko, gero torri honea berriko kontatzea, Bai. Bota honea. Zeo zer indego. Oso ondo. Eta, guain ningo deuna da ditu. Patatak bota. Azkenengo vuelta pare bat eman. Horrela xe, eta guain ningo deuna da, hau garri, prestatu deun salda bertara bota, bitu ez kolore dakan, eta zeu zaila goxua ja. Garra, hau gola xere, mikatxila eman. Bueno, botako deu bertara, dakau gure marmitakua izokinan akazu hontan, ja, martxan, gero gatza bihar badu botako jau tanto bat, bale? Orduan, hemen marmitako martxan, bizkaitar saltza, hemen txe, murrizten utziko dugu pixka gehiago, gero gedatzen zaigu ali ja, izokin atatotan bota, eta gauza gutxi gehiago. Bitartian jungo geha, erreportai bat ikustea, sarautzea, arizia, sagardotegia. Ikusiko zuze famili, etxeko familia. Guazen bertara. Kaixo, Joseba. Nire izena Maite da eta hemen gaude zarautzen Euripean arizia sagardotegian. Gaurko egunean, hemen bertan nola egiten dugun lan erakutsiko dizuegu. Gurasoak hasi ziren 25 urte baserri zaharrean, eta hemen damazkiguia 15 urte, bodega berria ereki genula. Ni eta nire anai arrebak ere jarraitu dugu bertan lanean. Ni farmazian lizentziatu naiz eta master bat egin nuen enologian, eta orduan sagardaren ekoizpenean eta nik egiten dut lan hori. 5 kupel dauzkagu, eta kupel bakoitza ezberdin egiten dugu, saiatzen gara pixkat elkarren artean diferentzia horiek markatzea, horrela jendeak probatu alizateko, eta pixkat sagardotegietan sortzen den diskusio hori fomentatzeko. Guk batez ere lan egiten dugu parrillako produktuekin. Daukagu sagardoteko menua, bakailau tortillan, bakailaua, txuleta parrillan, eta gero aparte baita ere arraiak parrillan, rodagailoa, bixigua, zapoa, gero baratzen prestatzen dugu letxuak, tomatiak, gindilak, temporadan, hilarrak eta horare bai. Bertati bertara daukagu eta gozada bat da, zerbait berdezunean baratzera jotezea eta bertatik hartzen duzu fresko-freskoa eta horrek jendiak baloratzen du izugarri. Guain sukaldera jungo gera, bertan dago Lourdes, nire ama, eta han prestatuko dugu ensalada goxo bat. Hola, ensalada. Hortako, hemen dazkagu osagaiak. Gatza, maldonada, prestatzen dugu guk, arduak introduzitutot, pimentoia, gero hemen perrejilan oliotan,
edabe murrizketa, ospina eta olioa, dudik gabe, olagarrua, eta gero, honi jartzen dizkiogu etxeko letxuak. Bueno, edabe murrizketa egiten dugu gure bermutarekin, hori jartzen dugu zutan, zu bajuan, eta justen da pixkat ura galtzen da, orduan gelditzen da lodeilegoa. Eta ematen dio gozo eta gazi puntu berezia ensaladai. Edabe bermuta egiten hasi ginean, dela 2 urte, eta egiten dugu gure sagardoarekin. Dauka, 180 gure sagardoa eta 120 ardo txurila. Bueno, olagarrua lehenengo jarriko dugu, parrian. Olagarrua iten den bitartean, hemen lingo ditugun nazketak. Zu hasi zinean, ondo txikitan. Bai. Ondo txikitan, piperrak mozten, eta sukaldia laguntzen, fregatzen. Baina, esan behar dut, koskortuta, ja, komedorean, ertetzeko eta bazukan, gogua eta jendiekin tratuan ere bai. Eta orduan, egia esan, oso lagungarri izan zen guretzako. Kombinatu dintuen bari, lana eta ikasketak, farmazia ikasten nun bitartean, betare, bat ortzen zen gero asteburutan, eta laguntzen diren komedorian, lanian, pixkatan etiken. Bai. Hau ja, prest dakagu, eta orain, azkenengo ikuitua emango diogu. Jarriko diogu gatza, pimentoia, perrejilakin egindako olioa, eta bukatzeko gure reduzioa bermutan murrizketa. Bueno, Joseba, hemen gelitzen naiz, ama eta aitakin, olagarro ensalada hontaz disfrutatzen, eta badakizu nungo den, Zarautzen, Arizia sagardotegian. Bertan itxengo izuegu. Eskerrik asko, eta ondo izan. Aupa, family! Zer leku egarra, eta esan dezuna, ebipian zaude hor, baina giro gona ite unien da zauz, guztia lasai, iparraize pixkatekin, gaina beti komedroan junda, ez daude maia juntu lasai egoteko jaten da, ze txuleta ona jatean, ze tortilla ona. Zarautzen gaina, Zarautzen gaina, buah, egarra lekua. Gaina betu parrileruaren laguna da, Igor, eta zeharra egiteitun, errebolua, bixigua, dana ona, etxe hortan. Bueno, family, horrela jarraitu, eurrian. Bueno, esan bezala, gu gurean jarraituko deu, eta hemen txe, behitu, ja egon da hor 4 minutu gola irekiten, ingo deuna da, pixkat pasa, hause, ogila pixkat txikitzeko, bale? Zeratikan, berandu pasatzen badeu, segertatukoa, patata dana txikituko deula, bale? Orduan, guain emango jo guelta pixkatola, ogila pixkat txikitzeko, eta ingo diuna da, behitu hemendakat. Ja, Bizkaita saltza murriztu zaigula, eta ingo diona da, behitu, ze histori botako joan hemen. Ondo garbituta lapikua, horrela, vale. Eta, emango jo beste vuelta bat, eta ikusi, ze kolorezekan, da erbende, ze pulamentu sartu dio marmitakoa, guaina 1 minutxiko dugu irekiten beste 4-5 minutu, eta sartu barruan izokina, eta aurrea. Ni jungo naiz izokina garbitzen, eta laukitan iten, eta zu Andoni lagundu biharezu maionesa bat iten, bale? Eta arrauta osuakin berren gorringokin bakarrik ingo dugu. Gorringoekin bakarrik Sekula banatu aldezu gorringo zuringotatik. Bai, kostata, gorringoa puskatu iten zait. Bai, bueno, betu goain esan dezula gorringo puskatzen zaizula. Truko bat esango izut, gorringo ez puskatzeko. Bota arrautza osuak horrea. Hartu eta bota bilak osuak. Osuak? Bai. Bai, hartu, iriki eta bota osoikan. Kusiko zu, trukito bat eakutziko izut. Oro baliagarria. Baitu, Hau egiten ere netza ja nahiko lan? Nahiko lan, puskatu gabe batea zen. Desastre. Oso ondo. Baitu, jende iteu ikusi, plastikozko botella batekin zanpatzezu, hartzezu eta ustezu eta gorringoa bakarrik garrapatzen. Baina hemen, eskukine bai, baitu, hartzen dezu horrela, guain, horrela egiten dezu, horrela egiten dezu. Eta ja? Eta, ja, zuringo bordakau, eta gorringo hemen. Txak? A ver. Batzutan ibiltzea jendia hor alde bat bestea eta puskatu iten dira, eta batzutan horrea bota, gero horri vibratxo txiki bat, eta zuringo tanto bat eroitzen bada, ez da segertatzen. Erraz. Bai, oso tontoa sentitzen naiz, erotuta ibili naiz etxean hau egiten. Baina, ez da, hurrengoako bakazu trukito bat. Vale. Eta maionez egiten deun bitartean jarraitu behar dugu itzeiten. Hemen inbiarezuna da, betu, hau dago, erreta, baratzuri hau erreta. Ordu, ningo deuna da, betu, mostuko izut, nik gaina zerradun labanak mostuko izut, azala nahiko gorra ukitzeu, tengo izut horrelain,
Eta orduan, erreta daude, bale? Orduan, hemen ingozuna da, zanpatu horrela, haragi guztikatea eta haragila sartu bertarare, bai, bale? Jode, Bueno, haragiak azali gabe. Bai, mesedez. A ver. Bueno, eta... Hemen izango dugu komedia. Bueno, ez dakau perosikan, lasai ibili. Zezan behar nizun, bueno, eta egin dituzun lan guztitatikan. Zerrekin geldituko zian, aktore lanetan, teatruan, ez dakit, telebistan... Aktorei beti egiten diguten... Labiak iten... Aktorei beti egiten diguten galdera, ez? Zerekin gelditzen, telebistakin, zineakin... Bai, beti bai, antzeko itea bai. Beti esaten duan esango izu zuri ere, bakoitzak bere xarma du. Claro, aldaketa, aldatzia ekonena, ez da? Antzerkiak dauka publikoarekin kontaktu hori, eta lanian hasi baino lehen beti izate dituzun nervi horiek, eta hori zineak eta telebistak ez dute, baina telebistak eta zineak, soldata hobea izatea aparte, daukate beste xarma bat, dauka beste magia hori, ez? Zinean eta telebistan egin dezakezu bizitzan egiten diren edo ikusten diren gauza guztiak, ez? Aktorearen lanarekin ezpada, teknika berriekin eta ez dakit. Nei aukera asko eman dizkiate zineak eta telebistak beste atal batzutan egin ez ditudan gauzak egiteko, armekin tiro egin, eta, bueno... Holakuak, Bai, eta zer egin diozu tiro, ahi? Zerri egin diodan tiro? Bai. Ezin bada kontau ez kontau, eh? Zerri, azkenean tiro egiten dezu, baina da, fogeoko gauzak dira, eta ikasi deta adibidez, akzioko sekuentziak eta, bai, oso itxurosoak dirala ikusteko orduan, baina egiterakoan oso aspergarria da. Etxe baten barruan, pasillo batetik tiroak botatzen junten, eta, klaro, suposatzen da gauza puskatzen dituzula, eta gauzak erortzen direla, bidetik. Hori egiten dezu behin, eta egin behar da, gelditu, dana jarri behar dute berriz bere tokian, petardotxoak eta tokitan jarri, eta etxen behar dezu, igual, 40 minutu edo ordu bete, berriz egin arte. 10 segundo egin arte. Eta, bai, denborak oso desberdinak dira, ez da? Oso desberdinak. Teatuan reala da, ez da, denbora, ez da? Zuzenean da, eta komedia egiten badezu gaina, publikoa sentitzen dezu, bere barreak sentitzen dituzu, eta agian bere haien aurpegiak ikusteko aukera izango dituzu. Hore bere alde honak eta txarra dana bezala, ez da? Ixosek grazien bat izmera, eta danak isilikan... Txistea botatzen batzu, eta inorek parre egiten den ezpadu, bai, orduan urduritasunak sortzen dira, bai. Baina beste alde, ni Billy Elliot egiten ibili nintzantzea Madriden, musikal bat, eta egiten genuen bakoitzean, bukaeran, ikusten zen duen jendea emozionatuta. Ikuslegoa emozionatuta, batzuk malkoak erortzen zitzaizkiela aurpegitik, eta horrek ez du perrizkerik. Claro, hori sentitzekena horrez da. Bueno, hemen, bota ezu, gorringo eta batzu ja. Botako deu, olilua. Botako deu, ospina. Bota zazu, piperrautza pixkat. Pixkat, Gehiagik gabe. Pasaba, Jak. Gehiago, gazta baino gehiago. Bai, bota goiaraka txiki bat, bale? Goiaraka da txiki bat. Bai, hola, goiaraka txiki bat. Hola xe. Bai, hola xe ondo. Katzare bai, eta guen ningo zuna da ja. Birringailua sartu, maionesa inaldezu sekula, Bai, venga. A ber, zaizun mosten, trukua bakizu zelan, beia neotia geldikan. Beia neotia geldikan. Bai, moitzen aztemase askar, moztuitea normalian. Ai, ama, ze ardura. Venga. Ba, errezingo zu, hombre. Sartu, eta beraino, eta hor martxan jarri. Oide. Eta ez moitu, beha jungo harrapatzen, ez euki presa. Oso ondo, bai. Aldezuna da moitu, baina altzagabe. Moitu altzagabe. Vale? Ni, haue, prejitu goitugu hemen. Zandeun bezala, ikutu bat emango jo, bakarrikan, Ikutu bat bakarrikan alde batetik anola. Vale? Ondo dijoa. Ez moitu gain hor, beha jungo harrapatzen. Ona. Bueno, eta gaurko saioa bukatzen, nahi zaigu. A ber, pixka gaitxo harrapatzen. Ez egizuk ematen? Ben ja heltzen hasi dela, ja igo daiteke. Hori, guan ja danan aztu, eta listo dakau. Oso ona. Eta hemen ningo deuna da, ja, izokina sartu. Komen izatea, minutu bat egotia bukatzeko izokina barrutik iten. Vale, ba, hau listo. Eta egiten deuna da, ja, botatzen deunean, itxali. Eta bere irekitzek eta bere beruakin. Zer, gehiago emango jotu nahi? Ez, oso ondo. Eta inbiar detena da, hori igual ontxitxo batien jarriko deu, zu honea bota, vale? Goiarakin, bete hori, botako deu. Perexil pixka bihar detemen, gure platera bukatzeko.
Eta azkeneko minutu hori nahi zuzten hor, pixkat bukauta egoteko, eta geho, berde pixkat gainetikan, poli-polita usteko, eta vitamina C mordo badakan bere xila botatzeko. Vale. Ai, que la lío. Vale, oso ondo. Zeitxurak amaionez horrek, Bueno, ez da nere meritua, behitu, haure bai, ia zukin dezu duana, marmitakua. Nik itzein bakarrikan. Behitu, jarriko dibizukin pare bat pusketa hola gainea ondo ikusteko. Vale. Eta vale. Horrelaxe. Txak, nahiko, oso ondo. Eta hemen inbiar deuna da guain. Bota gainetikan berde pixkat. Horrelaxe. Hemen haukendu, zikindu zaiguna. Eta listo, sekao. Andoni, gaurko marmitakua. Eundoko alioli jakin. Piperra eta batzu jana, eta arrakasta asko. Listo. 5 minutu nindeo iaia, no? Nik ingo nukena, baina askoz azkarro, seguro. 5 minutu. Bueno, lagunak, ondo pasa, eta bihar arte. Hemen izan berriz. Aio. Aio, pela, jo.